Estadistikak dana argi eta garbi uzten, datua. Gizon gazteen 37,2ak emakumeak edanda drogatuta daudela aprobetxetan dau, gurekin sexua aukiten zehatzeko. Ufa, mutil gazteen 37,2ak, hau da, 10 gizonetik 4. Datu hau FAZ Juventuden gazten sustantzien kontsumoa eta sexu harremanak txostenetik atarata dau, eta erlazio heterosexualetaz berbaz gabiz. Ez dut egingo denborarik hau dana sakonki aztertzeko, baina nota batzuk botako dodaz. Lehenengo gauzea, gizon hauentzako emakumeak zuloa besterik eskara, gure gorputzak gauza bihurtzearen putakeriek. Gure desioa, gure gogoak, gure sexua, gure baimenak. Ez da kontetan, haientzako ez garelako erabakitzeko eskubidea dugun gizakiak. Bigarren gauzea, baimena. Gizon gazte hauek guztiz kapasak dire emakume batega sexua aukiten baimen sexuala espadago be. Hau oso larria da, benetan larria. Alkola edo drogan eraginpean dauden emakumeak zaurgarritasun egoeran daude. Beraz, ezin dute sexu baimena eman modu aske eta garbian. Eta hau gazteak, sexu erasoa da. Hirugarren gauzea, zelan da posiblea, mutil gazte hauek kapasak izitea sexu harremanak izaten desio estien emakumeekin. Zen aska eta zelango utzunea sentiduko genuken edo zen emakumeek desio ez gaituen gizon batega sexua aukingo bagenu. Gogoratu, 10 gizon gaztetatik 4 sexu erasotzaileak dire. Joño, puteroen zifra bardine.